hemen gaude Maritxu, zer dakizu programarekin. Gu Elabe Maria ikastetxeko DBH bat mailako ikasleak gara eta gaurko gaia Big Bang teoria eta erlijion dakau lotura, hasiko gara programa. Eskerrik asko Maritxu. Nola sortu da unibertsoa? Unibertsoaren hasieran ez zegoen ezer, baina bat batean eztanda handi bat gertatu zen eta unibertsoa eta gauzak guztiak sortu ziren. Baina erlijioso ikuspegiak esaten du Jainkoak sortu zuela unibertsoa eta gauzak guztiak. Baina badakizu zergatik. Zientzia azaltzen du nola sortu zen unibertsoa, baina zergatik. Eta sinestedunak garenok uste dugu dena Jainkoaren irudia eta antzera eginda dagoela. Biblia liburu zientifiko bat da, orduan zer da? Biblia ez da liburu zientifikoa. Liburu religiosoa da eta Jainkoaren hitza transmititzen du. Ez du idatzi Jainkoak, gizon eta emakumeak idatzi dute Jainkoaren inspirazioaz. Dena ez bada kaos batetik sortu nondik sortu da. Sinestedunak garenok uste dugu dena Jainkoaren irudia eta antzera eginda dagoela eta ez kaos batetik. Uste dugu Jainkoak plan bat dauka bizitza eta unibertsorako. Nork edo zer sortu du orduan unibertsoa, natura eta gizakia? Zientzia esan den du Big Bang batean sortu zela unibertsoa eta Biblia esan den du Jainkoa sortu zuela. Nola izan dira sortuak emakumeak eta gizonak? Duintasunarekin eta Jainkoarekin komunikatzeko gaitasunarekin sortu zituen Jainkoak. Orduan Jainkoak sortu du natura eta animaliak guk menperatzeko? Jainkoak ez zuen natura sortu, gizaria menderatzeko sortu zuen guk ondo tratatzeko eta ez hiltzeko, sortu zuen guk defendatzeko. Zergatik da orduan munduan gaizkiak? Gure askatasuna txarto erabiltzen dugulako adibidez. Ingurua kutsatzen edo violentzia erabiliz edo txarto tratatzen dugunean ingurua dauden pertsona. Zer espero du Jainkoak pertsonatetik? Denak berdinak izatea eta eskubide berdinak izatea. Jainkoak nahi duena gizakiarentzat harmonia da, naturarekin eta gizakiarekin harmonia. Orduan, askatasuna daukagu gauzak ondo ala txarto egiteko, ez da? Txarto erabiltzen dugu eta bekatuta sortzen da. Bekatu handiena dena egin aldugula pentsatzea da. Nor da Jesus? Jainkoaren semea, gizakiok bizitza bera izateko etorria. Eta orduan nola saltzen da Jesukristoaren agerpena? Zergatik etorri zen? Jesucristo etorri zen Jainkoaren eta gizakien arteko harmonia berreskuratzeko eta berpiztean itxaropena eman zigun guztioi. Zer egin behar dugu guk orain hori jakin eta gero? Guk Jesusen bizitza estiloa eraman, Jesusen modua bizi, Jesusek bere bizitzan eduki zituen baloreak, sentimenduak, jarrerak izan guk gure bizitzan. Azken galdera, zer da kreazionismoa? Pertsona batzuk sinesten dute, Biblian idatzita dagoen bezala gertatu dela. Kreazionistak dira, baina religiosoak garenok badakigu Biblian fede liburua dela eta ez liburu zientifikoa. Eskerrik asko Maritxu. Orain argiago daukat erlijioa zer den ikasle horiei esker.